szerint szerdai és ateka. Badakizu ere asko gustatu zait euskal abestiak eta bada nerabak eta kantatzen dena eta gure kasoa. Eta berri txarrak nabala uste dut. Oso ezaguna da. Berriz minau, berriz minau, benetan atot, benetan otea torkit, barrutik ozau, ne boten abil beraren atzetik, horako zerbait izaten du. Eta bueno, galdera lotziko dut eta helduko diot pasaizo bati, nahi gertautako pasaizo bati, bantxe dala bostut, egirai. Eta, orduan, zuzen dut azkenek urtea, eta soinketan baten, irugarren mailakoi, soinketan baten egin. Mikelena edo Marianen taldea zen, justu oain DHB bukatu duen ikasotek zen. Eta lehenen gogune, hartu ikasle horiek eta banki joan mendi goiti bera, iroldegia. Eta bueno, adaptu, eta horretenak, eta batean gian, majuriko kantxan erdia, eta ban, bai lehenengo gauza, aurkeztu inberko dugu, elkar ez dut berko dugu, hala, bazen esaitzera. Bire esen izen parten, eta, zure izena eta, Maite eta, Maite eta, behiratu arpegi eta, zure ama ez da, hau izan, eta, bai, ezagutzea aldezu, garrantu izan, beste, eta, beste, eta, zure izan, Aitor, zure ama ez da bolako izan, bai, ezagutzea aldezu, sinistia zuen, hogei igual. Zaude. Horren lako gara daten aurrean, ba, bi pensamentu etorregi litzezke. Etorregi litzezke. Iman, nik zeitek hemen, atxonduta ere, hauei, soinketa ematen. Bueno, hori da bat. Edo beste izan litzeke, jode, bera, izatu nitun, hauek ikarla ezela, oain guraso die, baina ezagutu juzeme, agian urrengoan ez dakit zen ezagutu die, oain guraso dien agatxon amonak ingo die, oain umedienak guraso ingo die, aukera bat, ez? Aro berriak, aukera berriak, eta beste pensamentua da jakin, erraietako pozori sentitzeko, edo gu gehiago handi okren, ez italia gehan, no? Sentiarazteko edo sorrarazteko, ala bedi. Thank you.
Vale, erakutsita. Ara, zerta hori? Guaño ikastaroa. Yeah.
dagokigu esatea, opari bat izan dela, talde kide izatea. Denborari gales dezan, bidean giratago.